Objektu hau ezagutzen duzu, eh? Metronomoa da, bai. Metronomoak pultsua markatzeko balio du. Eta pultsua zer da? Pultsua musikaren taupada da, beti berdina dena, erregularra. Askotan, konturatu gabe musika bat entzuten duzuenean, pultsua eramaten duzue oinarekin edo eskuekin. Hau, beltza da, eta bere soinuak pultsu bat balio du. Hau, beltzaren isiltasuna da. Ikuronek esaten digu pultsu batean ez dela soinurik egongo. Guazen entzutera! Kortxea da. Beltzaren erdia balio du. Beraz, beltza batean bi kortxeak sartzen dira. Bi kortxeak elkarrekin daudenean horrela idazten dira. Kortxeak ere bere isiltasuna dauka. Entzungo dugu? Guazen! Orain, zuria eta borobila azalduko dizuet. Hauek ere bere isiltasuna dute. Zuriak bi pultsu balio du. Hau da, zuri batean bi beltz sartzen dira. Adi, adi! Guazen! Konturatu zareten bezala, txapela hori zuriaren isiltasuna da eta bi pultsu ere balio du. Hemen dagoena borobila da. Borobil batean zenbat beltz sartzen dira? Lau. Eta zenbat zuri? Bi. Entzungo dugu? Borobilak ere badu bere isiltasuna, lau pultsukoa.